Aste honetan ilunpean programa Bilboko Karton hoteletik izango da, baina betiko egunean, baikotzean eta orduare bai, 10 eta laurdenetan, eta Bilbora etortzeko arrazoia, Mikel Laboa. Mikel Laboaren azken diskoa, azken lana, Mikel. Bilbora etor gara, arrasateko platoa utzi eta Bilboko Karton hotelera. Eta zeure azken lana, xoriek 17. Batetik txoriak eta bestetik zenbakiak. Biak ere desentetan agertu denak zure kantagintzan, zure musikagintza urte hauetan, ezta? Bi elementu hauek, txoriak batetik eta zenbakiak ere, bai? Ze zure disko askok zenbakiak dituzte... Bai, gehienak, beti izan dira 1, 3, 4, 5, 6, 12, 14, eta, bueno, salto bat eman nuen pixa bat, zertikan 15 eta 16 zuzenean izan ziren, eta ez zergaten zenbakirik, eta orduan jarri da 17, 14 pasarea 17 da. 17. Bai. Eta txoriak egan datoz lehenengo diskotik azkenera? Bueno, izan zen idea pixa, Bernardo Atxagan idea, izan zen zerbaitik ez dezu egiten zerbait txori buruz da, ni banegoen ja beste kanta batzuekin sartuta egiten. Eta orduan, azkenean erabaki genuen 3 atal horiek kanta berriek, gero inmemorian deitzen dianak eskinita Atahualpa Yupanqui, o Jacques Brel, o Brassens eta horiei, eta gero azkenekoa atalaz, diskana saltzen den azkeneko atala da, xoriek, ez? Hori da pixkat esplikazioa, zetean idea behar izan zen, eta iruditzen interesantea idea hori, txoriena, beti kanta asko egin ditut xoriekin, eta bueno, ezagunena txori, baina beste batzuk egin ditute. Eta orduan, pentsatzen nuen hemen hori egitea horla, ez? 3 atal horiek. Eta etxean baduzu txoririk, Mikel? Ez. Eukin nuen bat, baina egun batean afaria eta herri kankarran egan, eta ikusten kaiolan eta irikin nian eta jontzen. Bai. Estudioan grabatu duzu lana, Mikel, nola izan da lan hori? Nahiko horra pixka luzea, gaitz asko eduki ditut tartean, hola ibili daiz medikoen artean, eta hola poliki egin deu, baina, bueno, atea da, azkenean atea da. Kolaboratzaile asko gaina izan dituzu? Bai. Ruper Bera, Xabier Montoya, Iñaki Salvador, nola izan da guztien arteko elkarlana? Oso interesgarria, nik uste dut izan dela, ezakit nola esan. Beakin hartu eman handia ditut, bat Iñaki Salvador eta Josetxo Silgerokin, eta besteekin gero musiko berriak sartu dira, gazte batzuk oso onak ere, eta Dizago taldea, eta esan nahi dut, sartu dira jende berria batzuk, baina oso musiko onak hemengo Euskal Herrikoak, eta nik uste pauso handia ematen nahi diala musiko berriak, hemen sortzen nahi diala jende oso ona, musiko... Entzuten dituzu, zuk? Entzuten? Bai, zeuk entzuten dituzu, hemengo musikariak jarraitzen duzu normalki, egungo musika? Bai, adibidez, Lizago sartu nuen, zatik entzun da nituen, eta orduan interesantea momentu baten kanta batean sartzeko. Bai, bateria eta hauek, Asier eta Josu, horiek Iñakikin jotzen dute, eta junaiz jazz mundua gehiago. Eta izautu nituen, eta oso onak dira. Hizkuntzak ere asko daude lan honetan, Mikel? Bai. Askotan, ez da poliglota da. Bueno, hori da, pixka nik hizkuntzakin eukideten, ez dakit nola esan, alde batetik esan daiteke badakat kanta bat komunikazioa, ez? Bai. Lekitio bat. Eta nola hizkuntza bakotxa daka bere struktura eta hori, ez? Eta orduan, sartzen ez, baina ez da inglesa, Ni brometa ez dela eskina bateko Cornualieseko
zu dialekto bat, eta gezurra da, baina asmatuta da, inglesa pixka bat nahi fonetika gustatzen zait, hizkuntza bakoitzena, eta horrengatik lekeitio hor daude ere horrengatik, ez? Nire lekeitio asko juten nintzen txikitatik, eta hango berba oso interesantean ezatzen zerbait, eta hortik atea zen. Eta nik uste dagoela estruktura mental bat, eta hizkuntzak zergatik dian desberdinak, toki batetik bestera. Egongo da, estudioak daude, eta, bueno, hene sartu ni estudioa, ni gehiago arte aldetik, baina estudio benetan daude jakiteko zergaitik, eta eramaten du, horrek ere ematen du, nik uste, erabat gorputzen movimentua ere. Ez da berdin zeiten frantzesez, inglesez, bueno, itzein movimento gorputzena oso desberdina da. Italiano bat o sueko batena, o euskaldun batena. Bertsolariak ikusten ditu eta beti eskuak sartuta hemen. Eta italiano bat hola ez badu egiten, ez daite aldena, esplikatzeko gauzak. Orduan, nik uste alde hortatik preokupatu, gehiago sartu naiz, globalizazioa da txapuza bat. Eta oso gu gainera hizkuntza minorizatua alako, baina esan nahi dut hizkuntza danak hain desberdina dira, mentalidadea desberdina da ere, esan nahi dut ezin da. Zergaitik sortu dian, eta ahotsa eta dana diferentea da. Zu katalan bat entzuten duzu eta bere ala konturatzen dira, ez azentuan gatik, baizik tonoen gatik ere, sokak eta diferentea dakate, nola. Zuk lehenengo kontzertua, Mikel, gaztelania zerderaz, egun zeben? Lehenengo jende horrean... Hasieran bai, Atahualpa Yupanqui eta Violeta Parra eta hauek, ez? Eta gero hasi nintzen euskeraz, ja, eta orduan esan hon nik Atahualpa bezala ez kantatuko, inoiz, netzatzen maizu bat, baina ez eta bestuko, nire kantada, baina ez genitun izautzen kantaiek, zatean gerra denboran egon zen utxune handi bat, hemen kulturaldetik, ez? Hirurogei hamarkadan hasi zen gauza moitzen hemen. Pizten. Jorge Oteizekin, berpizkun handi bat izan zen hau. Jorge Oteizezan motorra izan zen, baina eta Aresti poeta bezala, eta danak orduan hori oso importante izan zen. Gaina uste dut, Oteizak berak jarri hotzela izena Estokamairu mugimenduari bezta? Bai, ni bere etxean egon egun hartan, beste mutil bat ikaslea zen, arkitekturako ikaslea, eta, bueno, juginean bere etxea, eta hasi zen behiratzen ipuiak, eta polita da, eta gero topatu zen horrekin, San Martiniko, eta esan zen, ez Estokamairu. Ipuia da amabi aposturak eta amairu, eta ez ziren etortzen zer esan, zer antzun, eta orduan esan zuen, ez Estokamairu, ipuian. Eta honek Jorgek esan zuen, ez Estokamairu, Euskal Herrian kulturaldetik aurrea jungo gea, eta horregatik nahi 13, ez? Eta garai hartan, nun etxietan elkartzen zinen, edo bilerak, ero zuen hitzorduak eta non egiten zenituzten? Bueno, ni Barcelona nintzen eta ikusi nuango movimentua, ez? Ezen Setxe Jutxez, La Nova Cançó, eta Setxe Jutxez. Eta ni ja euskeraz hasitan negoen, kantatzen, eta gero banekin Orion Baseola mutil bat kantatzen da euskeraz, Benito zen. Galetu nuen telefonoa berea horietan batei eta eman zin, behakin izin nuen, berbein nuen, eta galitu ginen elkarrekin, gero Lourdes Idiondoi deitu nion, zatik esan zetra izu bada, neska bat ere kantatzen dura euskeraz, eta poliki, eta hortik sortu zen Estokamairu.
Orduan, dana izango zen zentzura, bai, ezta? Problemak izango zen ikusten, ezta? Abesteko, elkartzeko, denetarako. Bai, igual Gipuzkoan 5 urte hon ginen, debekatua kantatzeko, Benito, Lourdes eta ni uste dut, eta Azpilaga eta Lopategi bertsolariak. Eta komisaldegirik ero, bisitatu zenuen? Bi aldiz. Bai, ben jaialdi baten gatik, hor Gipuzkoako Larraitzen, egon zen jaialdi eta orduan deitu ziaten komisariatik juteko, haber zer gertatu zen, droga egon zen, ez dakit, urte asko dira, ez? Orduan droga zen izan zen, porroak igual hasiko ziren momentu hartan, baina ez zen nola. Esan nion nik alkohola ikusi nun hori, bai. Alkohola jendea eratzen zola, bai, baina bezala ez. Eta jo beste batean kantatzen Irunen, ere bigarren kantan etorri ziren poliziak eta eraman ziguten komisariara, bai. Gaur egun, Mikel, ohituta gauz ikusentzunezko ikuskizunak ikustea, entzutea, baina zuen bagabiga eta gero ikimiliklik ura ikusentzunezkoak, entrege diaporamak, margoak, kantuak. Orduan, nola azaldu jendeari, jendeak nola hartu zituen ikuskizun horiek ikusentzunezkoak? Bagabiga arrakasta handia ukizun. Hase ginean poliki-poliki, eta gero dana taldea egin zen, eta arrakasta handia herri guztietara joten ginean, eta izugarrizko arrakasta egin. Eta gero banatu zen Ezokamairu, eta geritu ginean Arzanaiek eta ni, eta ikimilik komentatu gainean, jazen espektakulo borobila besteare oso interesantea Bagabiga, baina nau hemen ja diapositibakin eta gauzakin, kanta diapositibak, txalaparta, olerkiak irakurri. Eta nik uste oso importante izan zela ikimilik. Eraman genuen Veneziara, eta ez izan handia ukizun. Bai? Eta Parisen, bai. Ikimilik, bai. Bartzelona aipatu duzuzuk, Mikel, orduan medikuntza ikastean ibiliko zinen, ezta? Ja, bukatuta gero espezialitatea egitea, joan. Espezialitatea egitea. Aurren psikiatria, bai. Eta urte askotan, biak egin duzu, mediku lana eta musiko. Bai, egun erdia mediku bezala eta beste erdia musiko bezala. Gero, ja, egon zen problema, zatean kutxen, orduan zen municipala, eta Gipuzkoak, bueno, zen bi kaja, gero elkartu ziren eta kutxa montatu zuten, ez? Baina, hasiera zen municipala eta ez zen transferentzirik hori franko hilta gero, eta beak ez duten nahi jarraitu municipalekoak obra sozial bat zen. Emidamonen, aurratzeatu ekin, eta orduan erabaki non kantatzea. Ja, medikuntza utzi eta kantatzea. Eta ja kanta egintza bakarrik, bai. Eta orain, zeu medikuana zoazenean, edo ez duzu horremestetan joan beharri, ja badakizu zer duzun, edo nola urduri joate zara, edo... Ez, jute naiz. Lagunak ditut, eta izagunak, eta hola, eta, bueno, beti... Zabai badao horien gana jote naiz, ez. Azken lanaren azala ere Zumetarena da, Mikel? Bai. Noiz eta nola azautozunen, Zumeta? Zumeta urte asko, ja izango ja 10 urte pasiak gehiago. Eta 15 urte izautu ginela eta lagunak ja aspaldi da nik, ez. Orduan nik Zumetai esaten diot bakarrik, diska bat egiten nijoata. Ez diot deus gehiago esaten. Pasatzen dio maketa bat, eta orduan behak egiten du portada, eta... Ja, fiatzazea, ja... Bai, zezango dio nizibetari. Gaina oso nata, oso laguna geha, eta gaina oso nan ez dut. Orduan, behak egiten duna, erdera esaten da misa, ez? Bai. Gazteleraz.
Eszenategiak eta, Mikel, eszenategi mota desente pasatu dituzu urte guzti hauetan, batzuk handiak, beste eta txikiagoak non erosoago? Herri txiki bateko zeian edo... Denetik ez, denetik. Herri txikitan jaialdi politak guazen naiz, eta toki handietan ere, bai, 24 ordu euskeraz izan zen, kantatuet Barcelonan Raimonekin, teatroan, Palau de la Musikan, eta hemen herri txikitan bat toki askotan, ez? Zizurkilen edo Bizkaian ibili naiz beste herrietan, eta oso gustora ere izan askotan, ez? Desberdina da, baina badaka, bere iparraldean esan duten bezala bere xarma, ez? Bere xarma. Xarma, ez? Bakoitza daka bere xarma. Eta orain gogoz, holako beste zuzeneko bat egiteko, beste kontzertu bat emateko? Bai, gogoa badaukat. Bai. Ziurazko bain naziko gehan ensaiatzen poliki-poliki programa berri egiten, eta diska pasata geho, eta orduan noiz azaltzen da izen. Poliki-poliki, baina emeki. Gauzak asko aldatu dira, lehen diskoa Baionan grabatu zenuen, ezta? Lehenengoak, bai. Bai, hegoaldean ez zelako posible orduan, ezta? Ez zen orduan, ez, txikia. Bai, orain, Mikel, grabazio aldetik ere asko aldatu da lehen grabazioa eta azkena? Bai, teknika aldetik, bai, asko, bai. Nabaitzen da diskak, lehengoko diskak eta dana, ez? Bai aparatuak eta bai teknikak eta bai teknikoak eta materiala eta dana, ez? Bueno, jende asko hendi viniloa ditzen dana, lehengoko diska maite du eta... Baina izorratzen da gehiago, ez? Gitarra jo duzu beti, Mikel, edo beste instrumenturi bat ere bai? Ez, gitarra. Gitarra, beti. Gitarra bakarrik. Eta noiz hasi zinen zu gitarra jotzen? Norko paritu edo... 16 urtekin, 17 urtekin hasi nintzen. Zeuk erosi zenuen gitarra edo norbaitek paritu zizun? Bueno, ziurazko familiak emango ziren diru orduan gitarra bat erosteko, nintzatzen dugu 16 urtekin, hola. Baina ez geneko jau bat psikiatra zen ere, eta harrek zeukan gitarra bat, eta jotzen zuen gitarra. Eta hori, eta, bueno, simple jotzen zuen, oso... Eta orduan afizionatu nintzen. Harmonika jotzen lehenago, baina... Gitarra beste asko, haize asko bota bihartzen. Eta gitarra, gaina oso kompletoa da, gitarra hain txikia izateko instrumento oso kompletoa da. Akorde aldetik eta... Dala zuen etxean, Mikel, musika beti egon da, ezta? Aitona eta aita biok usteot bandan jotzen zutela, ama ere abeslaria zan, gustatzen zitzaion abestea behintzat. Bai, La Constancia ditzen zen banda hori. Aitona jotzen zuen eta erakatsi, semea bai. Semea bati bat. Gure aita jotzen zuen fiskornoa. Instrumento, eta korno pixka trompeta itxurakoa. Eta banda jotzen zuen. Eta gero Aitonak ere bai uste dute banda hortan ere, eta genio txarra zegoen Aitonak. Aitonak? Baina, bai, aitak maite zuen, amak ere bai musika. Eta etxean normalki oso gazteetandik entzuten genuen musika pixka bat, Beethoven eta hauek nahiko gazteak gileanean, ez? Koro txiki bat geneukan, etxean, gabonetako kantak ere askotan kantatzen genuen. Etxeko koroak? Bai, egiten genuen, nola gabonetan beti. Lehen kontzertua Iruñan ustet mantzen duela, Mikel, nolakoa zen Iruña orduan? Gaur egun hiri bat daia, baina... Bueno, euskeraz lehenengo konzertu izan zen Zaragozan. Zaragozan. Bai, hango antzaki batean. Bai, Iruñan kantatzen nuen, imitatzen, orduan ere Only You inglesez, eta hola asmatuta, baina...
Gero euskera hasi nintzen eta izan zen Zaragozan, bai. Argensola, antzokia zen Argensola. Euskaldun ikasleentzat eta hori, baina lehenengo aldiz euskera zen. Zaragozan. Eta alde batetik bestera nola mugitzen zinen? Kotxen, edo autobusez, edo trenez, edo nola gitarrarekin nola mugitzen zinen batetik bestera? Ja zintzenean kantatzen. Bai, orduan ondiok gaztea izango zinen, ezta? Ez, gazte izan ez. Gaztea izango zinen? Bai. Ez, kotxearekin. Kotxearekin. Bai. Aguro gazte etar zenuen, gide baimena? Bai. Bai. Torreina kotxearekin batera eta bestera? Bai, normalki bai. Eta behin nire bizitzan gertatu zait azaltzea jaialdien urrengo egunean, ez? Nola izan zen ba hori? Despiste bat, eta izazondon zen. Eta eskerra nintzela, zatean ni Nafarroan egoen, eta nion ziaro amabostean zala, eta malauan izan zen. Eta jo nintzen nire gitarrakin, eta dana, siesta bota, horretik, bazkaldu, preparatu dana, juten naiz, eta ikuste kartela herrian, eta 14 de agosto, oila horretxe, amalau. Antolatzaileak eta orduan geritu ziren beak ere harrituta, ez? Antolatzaileak zainean hau gertatu da, beida, gitarrak hemen ekarri ditut, eta... Eta eman zenuen kontzertua? Ez. Ja pasata zegoen, bestera esan. Eta hurrengo urtean edo bueltatu zinen, edo... Ez zaten ditu gehiago. Kantu asko, Mikel, musika jarritako kantuak dira. Hartzena, xeberretenak, bai, beti eukide hiru lerro, ez? Kantazarrak, gaurko eguneko poeta musikatu, eta gero lekeitioak, ez? Bai, lekeitio beti txikitako... Bai, hango eta lin hori, Gabiga izan zen lehenengoa, gero Reaga, gero komunikazio, esan nahi dute asko, linea asko izan ziren. Bai, herriko poema baita ez da asko musikatu dituzu? Herriko poemak, bai, jasota batzuk, Arizkunen, Baztanen, edo liburutik hartuta, Pello, Ikamutil eta horiek, liburu batetik, Flor de la Canción Popular Vasca, Arriezuna, eta esan nahi dut, Ximun Naranek, iparraldeko farmazeutiko bat ere, jaso zituen kanta asko, tabernetan, eta hola, juten zen pelota jolastea, eta gero juten zen taberna batea, eta han magnetofoiakin grabatu, ez? Grabatu. Eta nire hortik asko hartu dituen, oso kanta politak. Guetzako izan ziren zoragarriak, ez genuen izan zen lehen esan dizuten bezala, nola frankismo garaian eta hori iruai hamarkadan, eta diskaiek eta liburua eta hori oso... Txoriak txori, non aurkitu zenuen, nondik atera? Beida ba, Joxen Artena da, baina liburu argitaratu gabe zeukan, eta taberna batean izan zidaten zerbaitik ezun jartzen zerbiletak, paperezko zerbiletan, olerki bat, bi olerki jarri zituen, eta beste batek ez nire batzen izan beste bi olerki, ez? Eta behin joan ginen taberna hortara Donostin, eta hartu gen, eta ze olerki polita, eta izautzen genuen, arte gainean, ez zuen argitaratu ez genekien. Hartu nuen papera, eraman nuen etxea, eta egin nuen kanta. Normal, oso poliki egiten ditut kanta, baina ura nik uste nahiko askaratzen zala. Bai? Eta egizet gaitik, baina idea hori dakate, txeria txeri. Bai, askar baina ondo, ez da, zeharrezkero, betu, zenbat? Baina oso askaratzen zen, nik idea hori dakate, oso askar ez egun batetik bestea, baina denbora gutxiki, bai. Pelikuletan be, Julio Medenen pelikulan be, zure musika, erabili Bagabiga, kantu... Bai, eta txeria txori, eta bai. Hori hartuta dago, grabatu nuen zuzenean Vitorio Eugenian, Orfeo jakin eta orkesta, Euskal Herriko orkestakin,
hiru kanta, Gernika, Txoria txori eta gero Bagabikaika. Eta gero beste kanta batzuk, ez? Eta hortik, bueno, izin gabe, esan nion beti ematen diot ikusten bagea, badaukazu azkenekoa, ez? Eta eman nion, eta handik hilabete batzutara deitu ziren eta esan zin, haizu nago pelikula bat egiten eta nik uste ondo dijoala eintzak eta hola izan zen. Zuk etxean abesten duzu, Mikel, kantatzen duzu? Etxean? Bai. Bai. Eta zeure kantuak onorenak kantatzen dituzu? Etxean edo autoan zoazenean edo? Ez, etxean ensaiatzen. Ensaiatzen, zeureak? Bai. Autobusan eta dutxan eta hola. Lotza ematen dit. Ba ez duzu inork entzungo, ez da? Edo bai? Dutxan bai, dutxan ez, baina autobus bat beharazten manaiz gantazen. Hau zer da bil. Bueno, gutxienez ondo abestuko duzu? Ba. Hoxe? Bentaja hori dagotzu? Ez, baina lotza ematen dit kantatzea la jenden aurrean ez esan gabe. Eskerrik asko da, Mikel. Ez horregatik. Benetan. Eta nahi zuen arte. Hori da. Eskerrik asko, benetan. Arrasaten goraitziak eta, bueno, baliera oso. Bai. Bale, eskerrik asko. Agur, Gero arte.